Egunon. Larraitzek azaldu bezala, psikiatrian egiten dut lana. Aurkezpena nik egingo dut, nahiz eta gero biok egongo garen posterran. Psikiatria zerbitzuan lan egingo, egiten bukatuko nukeenik ez nuke inoiz esango. Bizitza honetan egin beharreko aukeraketen ondorioz da, eta sortea daukat ze gaur egun nahi izan dudana naiz. Mendik urte batzutara tokatuko zaizue zuei ere zer izan nahi dezuen erabakitzea, eta aukeraketa horretan, edo aukeraketa hori egiteko garaian kontutan eduki behar dituzue bi galdera. Lehendabizikoa zer izan nahi dut, eta bigarrena zergatik nahi duzuen hori izan. Nik oso argi neukan, erizaina izan nahi nuela, ze betidan ikan gustatu zait, zauriak eta sendatzea, tiritak eta jartzea, Mari Saltxera bat izan naiz beti, así que... ez da horren erresa, pixkat komplikatuagoa da, baina oso karrera edo oso lanbide polita da. Gaur egun, erabaki nuenean erizaina izan nahi nuela, lehendabiziko oztopoa izan daiteke, karrera unibertsitario badenez, nota ez, edo sarrerako nota. Gaur egun, 14-tikan 9,27 batean dago. Oztopori gainditu nuen, eta hurrengo pausua unibertsitatera joatea zen, eta inskripzioa egin. Nire garaian, duela 13 urte bukatu nituen ikasketak, 3 urteko karrera bat zen, diplomatura bat, eta gaur egun, 4 urteko karrera da, lizentziatura bat. Klase edo teorikoak eta praktikoak daude, oso karrera edo praktika asko egiten diren karrera bat da, eta erabakitzen joan zaitezke pixkanaka zertan lanean bukatu nahi dezun. Praktikak ospitale publiko zein pribatutan egiten dira, unitate eta zerbitzu ezberdinetan, erabaki dezakezu kirofanoan lan egin nahi dezun, edo saiatu nahi badezu pediatrian lan egiten bukatu, ikusi dezakezu zertan datzan edo zer nolakoa den karrera hori, eta egin daitezke praktikak ere osasun zentroetan, erizain kontsultetan edo mediku kontsultetan. Horrela, konturatu gabe, pasatzen dira 4 urteak, eta ja bukatzen zara, nire kasuan, erizaina izaten. Aukeratz gari daude, ikasteaz naskatuta donokatuta bukatu badezu, lanean hasi zaitezke, eta ikasten jarraitu nahi badezu, daukezu aukera desberdinak. Edo espezialitatea egin, master bat edo doktora dutza. Nire kasuan, lanean hasi nintzen, eta lanean hasi eta gero gaur egun espezialitate bat egiten hasiko naiz. Espezialitate hori egiteko EIR izeneko azterketa bat gainditu beharra dago, eta gero ja bi urteko ikasketa hasiera eman behar diot. 7 espezialitate desberdin daude, segunda ze gustatzen zaizun, egin beharrekoak. Nire kasuan hori psikiatrian lanen nago, interesgarria eta polita iruditzen zait, eta buru osasuneko espezialitatea egiten hasiko naiz. Hori, segunda ze gustatzen zaizun, 7 espezialitate desberdin daude gaur egun, emakinarreba, burun osasuna, zarrekin lanean gustatzen bazaizue, geriatria egin dezakezue, edo lan eta lan osasuna, medikuntza eta kirurgia zainketak, familiko eta komunitateko erizaintza, eta pediatria. Ez naiz luzatuko, ez dakit hemen jende asko interesatuta dagoen erizaintza ikasten edo gustatuko litzaiekena, aukera izango dezue gero guregana hurbiltzeko eta ja pertsonalki dituzuen zalantzak eta azalduko dizkizuegu. Bukatzeko, esan beharra hori oso lanbide polita eta berazgarria dela, gogorra momentu batzutan, baina aldi berean oso gratifikantea. Eta ja, mila esker.